da zerbait normalean ez dezuna egiten, ez? Orduan igual bai pizten du urduritasun edo zirrara bat edo ai dena ondo atera dadia, ez? Pixkat puntu hori. Ai, pues a ber zenuz, a ber konversazioa egongo dan, a ber, ez? Primera cita bat bestela, nik uste dana. Bai. Bai, bai. Cita, cita.